Atortxurrok 29. edizioa. Azkena hemen Atarrabian, azken aurreko historiaren azken aurrekoa, hurrengo uztailean lakuntzan elkartuko gara, milaka eta milaka lagun etorri dira kontzertuetaz disfrutatzera, sarrera guztiak salduta, milaka eta milaka lagun euskal preso eta ieslarien etxeratzearen alde bilduko dira gaur hemen Atarrabian. Eta guk dastatu nahi izan dugu giroa, jendeari galdetu ea pena daukan hau amaitzen delako. Auzolanean ibiltzen diren bolondrez horiei ere zer sentipena duten eta hauxe da kontatu digutena. Hau ez da izango zure lehenengo atortxu. Ez. Lau bider etorna, bai. Bai, kasi esan dezakegu beteranoa zarela. Bai, bizarra gaitxe izan dezu, bizar zuritxe etxeik, bai. Zuen lehenengo atortxu alda hau? Ez. Aurten bigarrena. Ez. Bigarrena ez da ere? Bigarrena ez da ere. Azken aurrekoa izango da. Azken aurrekoa bai, hori da. Ez alda izango zuen lehenengo atortzu? Bai. Zure ez da izango lehenengoa? Bai. Ez da lehenengoa. Ez da lehenengoa. Askotan etortzen gara. Azken aurrekoa bai? Hori bai. Azkena. Bai. Gure herriko jaizekin konzidutzen dago eta. Ez dakigu zenbat, ez? Urtero. Ez duzu konturik eramaten? Gutxi gora bera, zera, 14 urtetatik, orain ditugu 26, 15, más o menos. Horiek dira asko. Ez da izango zure lehenengo txanda atortxu bat? Ez, hasi nintzen orain dela 4 urte do. Nire kasuan bai? Bai, karo, eske gurean bai, baina Errotxapatik ja etortzen gara urtero, bai. Nongoa zarete? Ermuakoak. Markineko, Bizkaia. Bilbotik. Ultzamatik. Uartekoak. Goizotatek. Otxagadia. Txantreakoak. Giroa oso ondo pasatzen da, giro sanoan, musika ere disfrutagarria oso ondo egoten da. Eta, batez be hori giroa, ez? Nik uste dut dena itzunak, ez? Ezke batzutan hasten jako, ez? Baina egia da. Helburu batekola jaialdi honek eta horregaitik emoten dugula babesa, bai. Eta elkartasuna, no? Bai, dela kriston lana dago, aurrean eta atzean, eta, dela kriston plazera ikustea ez beti txandaleariak ezagutzen ditugu edo, ez dakit, como jende guztia implikatuta ikustea, oso goia da. Gaude pizka bat, egune seguruaren inguruan informazioa ematen, jendea pizka bat, kontzientziatzen ere garrantzitsua dela guztion artean gune seguru bat eraikitzea, eta ere dela guztion egin beharra, ez, eta ardura. Azkenean, eskertzekoa da ere horrelako gune bat existitzea eta horrelako ambiente bat existitzea zeinetan, igual ez guztiz aske, baina beste leku batzuetan baino askeago batez ere. Jendea normalean eskertzen du asko, informazioa hartzen dute nahiko, jendearen erantzuna normalean da nahiko ona, eskertzen dute pegatinak eta informazioa izatea, telefono zenbaki eta guztia eskura izatea, azkenean badakigulako edo zer gauza gertatzen bada, hau existitzea dela ezinbestekoa. Hor egon dira goizetikan batzuk, baino lan askoz gehiago egiten, eta hoiei eskerrak gurea beste txandatxo txiki bat besterik ez da. Gu behatzitako amaituko dugu eta gau ez ibiliko direnek nik uste dut hotza pasako dutela. Urtero indu txanda, azkenekotan behintza segurtasuna, bai. Norbaitek egin behar du, ez? Bai, bestela, hemen txandak ez badia itxen atortxurik ez da. Samarra txandatan ere ongi pasatzen dela, Horri txanda itxera! Antolakuntzari mezuren bat? Horrela jarrai dezala, dana doa beti primeran, así que horrela oso ondo dabile da. Auzolan erraldoia. Erraldoia, bai. Eta lakuntzakoa bereziki erraldoia. Bai, eskertzen da olako gauzak egitea eta jendearen prestutasuna lanean aritzeko eta laguntzan ibiltzeko. Egiten dut bukatzen bada, bueltatu egingo garela, aurrera behin hasi zenunera. Gogoatute momentua. Pena bai, baina gauza ongi bidean direnaren seinale ez, egin beharrez izatea.
Bai. Eta, bueno, lakuntzan egonen gara ere. Galtzea como momentu historiko hori ez litzake gustatuko, así que alba dut egon. Ez, bagoaz lakuntzan ere egon gara, bai. Kausa hon batengatik izango da bukaera, orduan Atarrabiako herriari eskerrik asko hau iten usteagatikan, eta, bueno, besteik. Pena, baina ya están todos en Euskal Herria, o sea que de una manera u otra, mejor. Eskerrik asko emate duten babesan eta goxe. Bai, penida egiz esan beha, bueno, ja urte asko eta, bueno, ondioek bukatuko da, baina ondioek lana itxeko da, eta, bueno, ja ez bada festivalaz, beste modu bat da, bai, eta non hartin aldeun lagondo. Eskerrik asko lan hau lan dena itxearen, eta, bueno, eskerrik asko.